Lehen arraindu nahi urtetzen joan, plazan egote zitsuan. Da amaiketan urtetzen joan, kalian saltzea. Baiketan. Da, eipintzik ekezen zestuak, ba, arraiz, zestuak azalak izatez, hau txal turri ingure egiten, baina hemen kertematetan kertematetan, bi arraindu izatez zitsuan. Ba, bi arraindu urtetzen joan. Da, amaiketan jeken ordenia, amaikak arte ezin joan urten inope. Da, egote zitsuazen, zestokariakin, preparauta Andrabixok, hane, ariatzako aurrian. Da, torrian jo, aste ziren amaika joten, egitze zen horrua, batu bat ez joan, untzaru eta beto batzue berintz. Arraina, saltzaliak. Kale. Bai, kale. Esatuko hau, angulia, kalian saltzen, torritxa zera, da, probatzeko eta eskukaria. Eskukaria, no? Proaizu, fresko eskukaria eta proaizu. Bari, Hene, muñuan zuegria, zerekua zuan, zaziolakua zuan, gure laume Jesusen muñu, zera, muñuana. Da, entzutiak anek, arek angulegin etorre iberrera saltzera. No. Bost herri alkilua, da saldu bere geruan zitsuela barriro etxera. Anguleruak eta nondik etortzen zian, Mendaro ingurutik zazio? Mendarotik debara bitxartian, hori errek alatuta saltzen dut angulia. Eta, esan dozue, arraindunak eta kalerik kale orduan. Kalerik kale, bai. Eta, horruka? Horruaz, bai. Sardina freskua, sardina freskua. Da, beste hau zara pasatzen zuen, horiak ordekua izan horrekin. Orduan, antxoa sasoian, antxoa asko hartzen zuen, igual, da saldu ezin. Da, horrua, herriel lian platerkaria, eta joan, herriel bat emont, platera bete-bete inda antxoa zentxera. Beste gara bota enbi etxuen, ba, herriel lian platerkaria. Esatu eta gara gure, foran, oi antxobia, inbeste hartzeko, nese, ba, ba. Saldu ezin, da, zimor morua, mendixa morua. Ba, usteldu, ba, abonua, ba, ongarri moruan lurrera. Uetan eno zerian. Pasarritxarrak. Da, joan, ion.